Jatetxe on batera joango gara bazkaltzera. Beno ez, jatetxea ona ekarriko dugu. Jak! Elena Izpurua, Zarauzko gure txokoa jatetxeko jabea da. Eta jangelako arduraduna, sukaldeko laguntzailea, zeregin asko dauzka jatetxean. Jose Mari Michelena, txef nagusiaren ardurapean utzi ditu gaur eginkizun horiek guztiak, eta gure gana etorri da. Plater berezia prestatuko dugu, txitxiroak borrajarekin. Arbeitzara abiatuko gara, Mikel Antonak eskaintzen dituen barazkiak ezagutzera. 50 mota barazki inguru hasten ditu Mikelek, baina guk bere borrajetan jarriko dugu arreta. Ondoren, Jose Mari Eskurdiren eta bere emaztearen hamburgueseria ezagutuko dugu. Zarautzen dago eta mele-mele du izena. Hamburgueseria asko dago munduan, baina hau nahiko berezia da. Osagaiak zuk aukeratu eta beraiek hamburguesa osatzen dizute. Txitxirioak eta borraja, ze bikote ederra, ikusiko duzue zer ondo moldatzen diren. Kaixo lagunak, eguerdion, hementxe gaude, Elena eta Bilok, ongi etorri, zer moduz? Karrik asko, oso ondo. Oso ondo? Utzi aldizu etxetik ateatzen, lantoki ja nola utzi ezu? Bueno, korrika, atea naiz egitea esan da, bastante urduriz, asteazkena da, eta gutzako asteazkenetan argin egun, sekitxite zuenez, lan egitean egune izatea eta eskatuet goizo grabatzeko, osea que... Oso ondo, lasai, tita baten ningo deu, eta Jose Mari ez da bakarrik geldituko, zu azalduko zea, eta dan aurrateko zu. Gaur elkarrekin ningo deu, txitxirioak borrajakin, errezeta bikaina, adion lagunak. Bueno, lagunak, talena, garatuko izut pixka maigainean dakaundanakin zein bihar deun, bale? Bueno, gaur bihar deuna da, bai, bueno, txitxirok ingoitugu, baina lehen da biziko eta behin ingo deuna da borrajak. Borrajak garbitu, egosi, eta egosi eta gero ingo diu belute bat, saltxatxo bat ingo diu, batzuia ondo pikatu, botako deu urdai azpiko pixkat, gero botako diu irina, ardo txuri pixkat, eta gero, ja, belute hori egiteko, erabiliko deu, borrajetan erabili deun ur hori erabiliko dugu ja, saltxatxo egiteko, gatzan puntu emango jo, borraja berta sartuko ditugu, eta gero, beste alde batetik ingo dugu txitxirioak zia zerbakin, bale? Jo, eharra itxura. Eharra itxura, hola, indarra hartzeko neguako. Eta txitxirioak iteko ingo deuna da, beitu, hau dazkaia hemen uretan jarrita, orduan ja daude hidratatuta. Jarriko ditugu lapikuan, tipulakin, iltziakin, piper pixka gotako jo, piper hautza, asanailua, eta ogila, baina ogila erabiliko dugu gero. Behin egosita da honian, ateako dugu bai tipula eta bai asenailua, ogima mila jarriko dugu, hoi dana birrinduko dugu, eta hoi erabiliko dugu saltxa loditzeko, bale? Eta hoi dana laguntzeko, ingo dugu men tipulina pixkat ondo gorritu, zia zerbak bota, eta hoi ingo dugu txitxirokin batean astu, eta gero borrajak lagungarri bezala. Jo, eharra platera. Eharra platera, ez da? Eharra itxura. Indarrak ikungo geha gaur. Bueno, eta aldi berian berban inbiar dugu, bale? Kontatu behar diguzu, zure ibilbidea gure txokoa jatetxian, eta bar, bale? Earki. Bueno, a ber, jarriko izut, bueno, borraja garbitzen hasiko geha, bilon artean ingo dugu, hola lehen bailen egosten jarriko ditugu, eta ni beste alde batetik ebai igual jarriko detena dia martxan txitxirioak egosten. Borraja garbitzeko. Hemen txedakat, eskorbrite bat. Eta gu lanen honekin garbitzen dugu. Eta ingo deuna da behitu, Hemen dikan kendu, horrela xe. Hemen azala kenduko jo horrela, goikaldia, eta hola ingo dugu. Eta pixka tirita kenduko jo. Beste aldetikan, bai, berdina ingo dugu. Gaur egune borrajak ez du ekartzen hain beste leno bezala hain potolo... Garbitutare saltzitu, Bai, garbitutare saltzitu, bai. Ez bezu lan hori hartu nahi, hori da. Baina beti etxekoa garbituta, beti freskuago gelditzen dira. Baina hola ingo diogu, alde batetik endu, bestetik ane bai, eta gero hemen, behitu, hemen pintxituak eta hola eukitze ditu, eta honekin behitu, behin pasata horrelaxe, bai alde batetikan, besteaka, buelta eman, berdinain,
Eta ikusi ja, hau nola dakan pintxo mordoa bezala, eta hau ja lixo dakau. Hoi zeiten jungo gara, bale? Hoi nire lana. Hoi zure lana, eta ez bai zuten baten ni lagunduko izu zeituan, bale? Bueno, hasi, ekin, bai, eta nik hau martxan jarrikoet. Hemen ura pixka jarriko dugu, eta Elena, konta eguzu, gure txokoa, klasikoa da zarautzen, Bai, ja urte batzu bada makizkio. Puntxako jatetxia, beti kiston generuakin, beti Jose Marie buru belarri, beti osagai harrak egozten, eta zuk kliente guztiei ondo zaintzen. Bueno, bion artian. Bion artean, bai. Jose Marie da nire sozilua, sukaldaria, bilogea, berroital 50-50. 50-50. Eta 2003an hartu genuen, zake, aurten 19 urte. 19 urte ja, Bai. Ai, ama, nola pasatzean denboa, Vale, eta zure sozilua, bueno, zenbat mai daude gure txokoan? Badeu, 12 maiko eta gero aparte terraza txiki badakau, zarreran. Vale. 12 maiko jatetxe oso polit bat da. Bai, ze politan, barroa sartzea eta harriakin paetak eta bestiata, Ladrillo karabiztakin indako eta teliatua hola abuedatua, tetxua. Eta orduan da oso jatetxe goxua, kolore goxoko... Goxotasuna zuak ematezuek gehiena. Harria gutxi ematezuen aldian, Zaiatze, baina euniroko gerra hortan bakizu ez da erresa, Ez da erresa, ez. Eta, bai, Joseekin antxe, pelean, beha zukaldian eotea, parrilla dakau. Bai, berezia da, ez da, jendia pentsatzeu parrilla bila hori joa hogetaira junbiar dela, baina zautzen parrilla mordoa, baina dana zukalde barrotan gordeta, Hori da, gure zarauzko arazotxua hori da, ez zaizkigula gure parrillak ikusten kanpuan, hori joan da bezala, ez? Guk, 2015an obra ingenon, zeleno gure parrilla ere zukaldian zeon iskutuan. Vale. Eta 2015an obra handi bat ingenuen. Toen kristalerakin da, Bai, kristalerakin da, jendiak ikusteko parrilla hortzeola. Zeleno bestela nik esan behar nituen, tenemos parrilla. Bai, no? Bai, karo. Konbentzitu inberditu. Esplikatu inbiar. Bai, bestela kostatutea igual errezago parrilla eukita, o txuleta bat eskatzeko garaian, o errebollo bat. Hoi da, Santo Tomas bezala, berri kreer. Berri kreer, hola, xe. Eta hoen ikusteala, asko lagundu zigun obra horrek. Bai, oza, jendia ikustea erresago eskatzula parrillako produktuak eta hola. Bai. Gaina gure bazia hori da, Parrillan ditugu, berdurak, olagarrua, almejak, bogapantiak, langosta, bixiguarro da balioa lenguaua, itxas, kabraz, merua, hori ere. Eta gero noski txuleta. Eta txuleta. Egia esan, zuen jatetxea iritsi, eta hor kanpon ja kristaleran ikustean hor zea dakazue espositore bat, zela, nola deitzea, kuradore bat edo ez dakite. Kamara bat da, karbonuakin da, arakila ondo mantentzeko denbora gehiago. Aunque ez dut denbora asko edukitzen, Ja etortzea bere, saldutea, eskerrak, eskerrak. Baina, bakizu zaten, zure aitan eskultura bat badakatu barginen hori. Bai. Eskultura hori omen da zautzen fotografiatuna eta ondoren gure kamara. Zue, ona. Ez que egin jasan horti pasatzen zea eta ikuste zutxuleta horiek hor beta hori egin da esatezu ama. Mira, ingenon, pandemiako urte zarrotan, kamara barrua sartu genuen, atiak iriki eta toki gehiago eukitzeko jendia sartzeko. Eta pila notatu genuen. Bai, ja txuleta gutxio saltzezan. Bai. Eta berze kamara kanpoa. Zer dan begila, zer gehan gizakiak, ikuste deuna hoxe nahi de baskotan, Hor, argi ikusten genuen Bueno, eta zuen berezitasunan, urte guztian ez da kasuela gauza berdina, gauza batzu mantentzen diana, baina gehintxuenak sasoiko produktuak eta beti aldatzen jutezeate, ez da? Hala da, bera, zu, Joseba, Jose ezautu zenun. Bai. Arginanen lan eintzunen. Bai. Zu txiki-txikila zeinanen da, bere gainean debiltze zeinanen. Bai, ala da. Bueno, da oso kulen kieto, esaten bezala, Jose. Eta ordan, dakau karta bat bazikua, produktu batzukin urte osoan daudena, baina gero beti dago merkaura begira. Zer da, hilarra zidala, edo oaine ontsuak, edo korringua manita cesarea, edo gibele urdina eskaini joela, edo. Eta, arraiak indare, bertako txipiroia, Bea, gaina arrantzalia izan da, Hor segitze jo, ikuste jot. Hor segitzeo, asko gustatzen zaio. Bera anaiakin jutea, Xabikin. Anaia eta bilo juten dira, ez da? Bai, bila jutea, mano. Bale, gehiena, ze harrapatzeko gehiena, txibitan, arrai txikitan, panekak eta hola, sarbota. Asko ez, baina. Da ona. Txitxarrok eta... Txitxarretot eta. Txipiroitaren ibili dia pixkat eta
Egalusitare indue salidan bat, baina ez du suerte asko egan neuki. Hombre, egalusiare ez da garai honena izan, bueno, egalusi asko ibili da, baina profesionalak asko harrapatu du, eta gero beda itxin du azkar, eta azkenean hor erdizka gehatu geha. Gero izurde pila omen da bil. Esan du normalen aurretik ibiltzeian bezala, oen gonten atzetik zabilkizki joera. Atzetiko olatuan, ez da? Eta esatu netzakit, jate nahi zian da, bialdu nahi gintuen, zer, baina... Askotan egotea behitu, zuko askotan ikustezu izurdiak, rarra jaten bezala ideala, eta aurten izan da, gainetik pasa, eta azpilan arraia, atuna. Eta izurdiakin bate arrantza indegu aurten, da oso polita izan da. Bai, zeratik, bueno, zorionez, izurdiak ez du pikatzen, oso abilak dira, baina nola hor da biltzan behaiek arrantzan eta behian bai beste arraia, eta aurten polita izan da gira, baskat irudi batzuk, hor, izurde artian eta arraia pikatzen, da oso polita. Baina zuk harrapatu aldezu egalusika, zu suerte indizu? Harrapatu dugu, eukideu bi egun politak eta kale batzuk ebain dugu, kale batzuk egin dugu. Hemen kale ikestuna egiten da ez talako asko. Disfrutatu duzu ordu. Bai, goxatu dugu. Bueno, eta Jose Marik esaten bezala, bueno, arraigorri sopa intzuna hemen guretzako erreportai bat intzunian. Bai. Egia esan, beti gauza berezikin, ez da? Arraigorrikin, bueno, inizatea sopa, baina gaur egun ez da ohikoena. Gaur egun jendia sapon buruagin, o lehatzan buruagin, da arraigorrikin intzun sopa bat, arra itxuragin, Beti makinatzen, Joseba. Beti makinatzen, bai. Aspertuitea omen da, beti gauza berdin egiten, ez da? Aspertuitea, bai. Aspertuitea, eta orduan gauza ikutu berezik eman behar gauzai. Egia esan, ziona dan, ez da? Sasoiko produktuekin lan egin, beti aldatzen, eta gero klientek ere bai, askotan berdinak etortzen dia 3 hilabetian zehar, eta beti gauza berrik ematiare ore bada, ez da? Bai, guk hori dakau. Guk lan egite deu mentxe inguruko herritako jende askokin. Eta gero ja Bizkai aldetik, Araba aldetik, ja klientela fijo bat dakau. Bueno, gero badazkau beste kliente batzuk egunero etortxe zeskigunak, bai, Que daneako. Ez da, betikuak. Bai, betiko, baina betiko, bai, oso guztua behaiekin. Eta, karo, jende horrei zerbait ezberdin eman berrik oso. Eta hortarako merkaura jun berda. Merkauko, sasoiko platerak, sasoiko produktua. Eta pulamentuakin sukaldatut. Eta beti esaten bezala, gile-gileatu produktuekin, azkenean produktu hona danian, ez zailo elaborazio hondik eman behar, Bai, Jose... Ikutu berezila eman, eta... Bueno, eske parrillak hori daka, ez da? Parrillan sartu behar dezu genero ona, eta gero historia gutxi. Gatza, puntua eman, eta platera datu. Oida. Eta, bueno, esan behar nizune bai, jakindia jakiteko. Zuen etxea juteanak, ze topatuko menu berezin bat badakazue, eguneroko menua, bakarrikan kartakin intende zuela nagusten dut, ez da? Bai, oan bai. Oan dela urte batzuk eguneko menua eta asteburuko menua eta bagen euskan. Baina, etzan lan erresa, ze askotan gertatzen zitzaigun menua etortzezan jendia, edo etortzezan bat jatea, eta menua ikustezun da menua jatezun, igual arre karta jangozun menua espasanean. Orduan, hor krisiako urte horietan, aprobatxatu genuen da, menuak kenduen genuen. Eta kartakin bakarri lan egiteo da, gaude oso guztu hartu genuen erabakilekin. Bai, Bai, portuan jutegea, genero batea, genero hori aldeun onduna zaildu. Bai, eske bestela menu bat balin bakazu, askotan presioa ibeira ibili beharzea, ez da? Eta presioa ibeira zaudenean, ez dezun nahi dezun dana ekartzen normalian, ez da? Oida. Eta karta balin bakazu, basatezu hau dao, presio hontan da hori abete hontan, eta baina emango izugu merkatuan dago honena, ez da? Hori da. Bai, gero nola jatetxe txikila gehan, eguneko menuakin iteko, jende asko man berdezu. Claro. Orduan, kartakin, hori mimatu, eta, bueno, oso guztua gaude horrekin. Bikain. Bueno, ni ustez bi horiek garbitzen baituzu, jan nahiko izango diala, Erki. Bai, gauko platera iteko, hau garbituta dakau, bestiare bai garbitu, eta ni ustez gaurko entzako nahikoa diala. Bueno, eta hau esek hemen jarriko ditugu egozten, bota dio gatza puntu bat, pixka bakarrikan, gehiagi ez, bezala gero erabiliko deu saltzaiteko, eta gatzegi geratuko zaigu. Bueno, eta hau esek ja hemen sartu, txitxirioak martxan dazkau, borraja martxan dakau, eta arbeizara jungo geha bitartian, Antona ekologikoak ikusiko zu ezer nolako borrajak ikoste dituen. Goazen bertara. Opa, Joseba, ni Mikel naiz, nire herrian gaude, Arbeitzan, eta gaur borrajari buruz itxengo dizuet. Ni ingeniero industriala naiz, baina sektore honek nire herrian lan egiteko aukera eman zidan.
orain dela 10 urte, hasi nintzenean, eta, claro, momentu horretan ez zegoen lanbide irteera askorik, eta orduan oso pozik nagoela esan dezaket. Hasieran negutegi batzukin hasi nintzen, eta gero negutegi gehiago jarri genituen, eta kanpoan ere produktu gehiago sartu genituen, eta urtean zehar 50 produktu egiten ditugu gutxi gora bera. Eta orain, goazen borraja ikustera. Borrajaren landarea ikusten dugu, bere jatorria Libia eta Siria eta horrelako herrialdeetatik dator. Hemen oso klima ona daukagu barazki hau egiteko. Neguan izoztu arren, gero egunean zehar berreskuratu egiten dira eta aguantatu egiten dute. Guk ekologikoan landatzen dugu dena. Hemen daukagu borraja, abuztuan landatu dugu, udazkenean zehar moztu daiteke. Eta erakutsiko dizuet nola zuritu, beti eskuz jasotzen dugu, horri itxusiak kendu eta gero, ikusten duzuenez horriak. Baditu hemen 2 fibra luze, eta hemen atzetikan, azala ere bai. Orduan, horrela mozten da, kenduko diogu atzeko fibra gogorrau, eta gero ja, hemendik zati bat atera, atzeko 2 azal hauek ere kentzeko. Azal hau kentzen diogu pixka bat gogorra delako eta horrela asko samurragoa gelditzen delako sukaldean ondo prestatzeko. Borraja, betidanik hemen Nafarroan patatarekin jaten da eta modu askotan egin daiteke dena batera edo egin daitezke bi gauzak bakoitza alde batetik eta gero baratxuriak bakoitzaren gustora. Borraja oso elikagai diuretikoa da. Ezaugarri oso onak ditu osasunerako, gibelari laguntzeko, gitxurrunei baita ere, eta oso ona da sistema immunologikoarentzat. Salmenta distribuidore batzukin egiten dugu, eta gero ere errepartua egiten dugu kontsumo talde bati, nahiko handia, eta gero dendatan ere egiten dugu 3 aldiz astero errepartua. Joseba, bukatu dugu gaurko lana. Ja etxeragoaz borraja polita hau prestatzera. Gu hemen geldituko gara, Arbeitzan, badakizu etorri zaitezkela nahi duzunean. Agur eta mila esker zuen programagatik. Ai, ama, Mikel, ze baratza txukuna gazun, eharra, Hor ikusten nik gustu emateite, hainbeste, porruak, jazerbako, danetik asko ikusten txukun da, sano, oso, eharra, gaina ekologikoan, ezingo genuen olako jende gabe guk. Ez que, gutzako oso importantia. Oso garrantzia. Zezegi horre, hori da, guk jarraituko dugu gurian. Ekin ingo dio. Beitu, Elena, hemen dakatena. Hemen ja egosita dakau, eta inbiar deuna da, bai tipula, eta bai azenailua, eharro zaila botako ditugu bertara, ondo birrindu, eta berriro bertara. Baina ingozuna da, pixka loitasun gehiago emateko, azalak enduko jozu eta mamila bai botako zu bertara, bale? Eta dana birrinduko deu, eta sartuko deu. Eta nik ingoet berezitasun bat, behitu. Atako ditut batzuk, bertatikan, ez asko baino, bai, 20 bat ale, eta ingo ditugu, piperrautza botako jo, olio pixkat, gatza pixkat, eta labian sartuko ditugu. Eta hola batzuk geldituko dira kurruskari bezala, eta gero platerian gainetikan botako dio, eta... Veganuak eta gauza hori pila jateitu, Bai. Garbantzo, txurri, horiek, txurruskatuta. Bereziak, ez da, txurruskatuta, eta... Bai, gila zen txukuna gelditzen dira, Oso txukun gelditzen dira. Bai, testura ezberdinak haueako. Hori da, testura ezberdinak topatzeko, eta hor duen hemeniko duen baitu, Olio pixka bota, horrelaxe. Ebai botako dio piperrautza, horrelaxe. Eta labea. Eta konta iguzu aldi berian, zuen ibilbidea, nola izan da? Badakit Jose Marin pixkat ibilbidea, zuria pixka gutxio baki, zautzen, arginan hon ibili zinala, gaztetan taberna lanian. Konta iguzu pixka zure ibilbidea gure txokoaino iritsi arte. Urte asko osteleritzen. Ze nire gurasuak Kleri taberna iriki zuen nik 14 urte gutxi bera beran azkanian. Eta orduan barra atzian da zintzen saltzeatzen, laguntzen zea, gero behaiek utzi zuen taberna, eta ondoren nik ikasi eta asteburutan edo udaretan da seginu lanian. Lehenoko osteleritza hartan, eguna bat ere jai eukitzez genuen osteleritza hartan, Eta ez zion tarteikan, hasi goizian da gaue arteia, Eta benga, eman. Eta horrela pasan ditun taberna batzu, hori joan, kolon txiki, hortzaika, zarautzen saioa,
Eta urte baten zuen etxean ere bai, Arginanden ere bai. Bai, ala esan. Kriston oroitzatzen. Guain dela zenbat urte, noiz izango zan Arginen ibili zinala? Ba, 87an. 87an. Leiliri hiltzen urte hartan. Ai ama. Urte asko. Urte asko. Eta gero ja urrungo urtean, hasi nintzen, jonginen Josetani aitenetxea bazkaltzea. Eta aitenetxeko Miguel Angelek norbait falta zuela gure txokoan. Eta holaxe, gure txokoan hasi nintzen, eta Josek ere... Gure txokoan ez, aitan etxen aizu zinen orduan. Ez, ni gure txokoan. Ah, bale, claro, gure txoko etxenan zuena etzan nian, beste nobetena zan nian. Aitenetxeko nazan, gure txokoa orduan. Bale. Eta Miguel Angelek esan zian norbait falta zuela eta ia hasiko nintzen da. Orduan, handik laster Jose aitenetxen hasi zan lanian, eta ni gure txokoan, eta 2003an eman zigoen aukera jake Josetani bikotia ginen garai hartan, gure txokoa hartzeko. Eta sartu ginen leporaino, erosketan, eta handiko añarte. Hortxe. Venga, gora etorriko gea, eta behaien langile izan da, eskaini zituzten behaien jatetxea zuentzako, Guretzako. Basekin ondo jungo salata, basekin zen igutzi, Bueno, ez hau tegintu, baina urte gogorrak izan dira, Joseba? Bai, ez da. Hombre, beti negozio bat azten danian, gogorra izatea normalian, ez da? Bai, gauza asko, pasazezkio, tartean krisia, eta barra, pandemia, eta behitu. Vale, eta baina hor jarraitze zue, eta holako produktu ematen bazu, eta holako txukun, hor exitua garantizatuta dago, Hombre, lana inda, eta lana txukun inda, eta beti buru belarri, ez da? Eunero. Bueno, bertan, gure txokoan, badakit Jose Mari zukaldari dala, zuk salan eotezea, baina nola banatzeitu zuen lana? Batzutan bai tokatzen zaizu zule zukalden laguntzea, beha izalan komandak hartzea bai? Ez. Hori esain beste. Hori gutxillo. Bueno, esan dizute, badazkaukire bezero batzuk egunero etortzeena, eta orduan horiekin familia arteko harreman badao, ez da, orduan horieta gehiago ateratzea, Jose, hartzea. Vale, osatia zer dagoen, o nola egin, o zer dakaen, o kasuitea bai, ez da? Bai. Eta baino gero asko gure anek hartzeitu komandaketa. Bai. Eta ni eoten ez pixkat danian. Rezibitu, zukaldia atento jarriz, saltzion danian. Ados. Eta gero kontuak eta hori gauza horiek danak ere zenek ematitu. Etxeko, bai. Eta beak erosketa, konprak eta historio horiek, hori zukaldari. Beak hori. Bakoitza bere arlua ondo da kasu definituta. Beak bere gerra horri zateu, genero ona erosten, eta ni berriz, gainontzeko lan horiedanak antolatzen langileak, eta garbiketak, eta Bikain. realizatzen. Hemen, hor ogila bota ezu. Bai. Guain bota ezazu hemen. Tipula osua, asana joa bai, mango ezu tauxe, aktualizateko. Bai, saltzik ez tezu nahi? Oso potola dago, saltza pixkate bai botako jozu, erresago birrenduko dugu, bale? Emango ezu ditu, hemen dakazu hauxe, bai? Eta klabo hauek eta ere bai nahi dituzu, kendu jozu? Hiltziak, bai, igual kendu. Bai, kendu jozu. Kendu jozu pixkat, bai, zehatu ez delako gorrantzia geldituko ja, eta ez dia oso egokiak izango haugian topatzeko. Eta gaina bere zapore jautzi du, osake aurrea. Ni hemen tximiartena da, guain, gure beluten martxan jarri. Eta bueno, guantxe, zein da produktu izarra? Zein produktu berezi daude? Guantxe bertan ontsuakin da gaude, Ontsuakin? Bai, eta geho porretan pentsatzen da, pixikatola. Bai, ezta? Noiz izten dezue? Oain, azaruan, bai. Azaruan izten dezue? Zenba, pare bat aste, hile bete, oz? Bai, bi aste izteitugu, eta gero otzailan berriz ere beste 3 aste, horiek izatea gure oporrak. Gero ja ez da zubirik eta ez ezer. Orduan, pixkatu hain egotegea, udaran izan ditugun garbiketak eta eta asuntoa izaltzei behitu pixkat, eta, bueno, eta noski... Hora, ez egin nahiko zu? Baina, txitxiriok ez bota. Ai! Txitxirio da potolo gelditzeko. Bale, hau da salda loitzeko. A ver, baten batero ditzen mazaigu. Ez que ez nahi nintzen jo, zeba, eta... No pasa nada. Hain nintzen ba. Holaxe, bota. Eta gero ingo deuna da hemen nagazo hori da, esan dezun bezala salda pixka botako jo. Bai. Holaxe, eta guain hoxe dana birrindu, bale? Eta hori ingo du dana loitu. Ondo loituko gaina. Bai, hau ondo txitxirio batzukin da dana. Bale, eta bueno, gero, badakit astelena izten dezuela, igande gaua, urte guzti nola izaten da, edo gero gauak eta izten dituzuen eguan, edo ez dezue aldatzen histori hori? Ez, izte du igande gaua eta astelena.
eta leno, pandemia aurretik izte genuen astiartia ere. Nahi genuke horrea bueltatu. Igande gaua astelena eta astiartia iztea. Hori seinale hona izatea. Bai, bestela motx gelditzea pixka bakarrikan igandia eta astelenakin, ezta? Bai. Azkenian astelena igande arratzaldia, astelena deskantzatu eta asteartea berriro lanea. Ja, zeitu nantzo, Bai, nik uste eta aurki bueltatuko gehala horrea. Baina, bueno, lehenengo oporra ingo ditugu eta geho gauza nola joazten. Eta geho-kua. Vale, orduan... Jazkune, Joseba? Bai, hortzea gazu, birringailua, ondo birrindu, eta berriro bota, barroa. Barroan eizu. Dana elkartzeko. Vale. Ni pentsatzen dut, data potentiena jatetxian, zautza izan da, uda izango ala, ez da? Noski, bai, udak, eta zubidanak, eta horiek aste santuak. Vale. Gaina guk kontuatzen geha, udan de tope ibiltzen gehala, baina gero aste santuak izatean pixkat nola jungoan uda jakiteko, ez da? Aste santua tope etortzen bada, entrenamentu txikiba bezala izatea aste santua. Bai, eta asko esan nahi du egualdiak. Egualdiak. Ze gu bezalako Zautza nola, egualdiak egiten dugu asko lana, Izugarri. Esan dizut, gure kasuan, gure txokoak lan aite dugu asko inguruko herritakoak. Bizkaiti datornekin egun pasa, Gasteiztik. Orduan, karo, horiek egualdi hona ikustiakin bakarrikan ja plan eite egun pasa. Eta venga, guazen zautza, euna pasatzea. Eta venga, hoxe. Ekaitza iten bau, eta kiston eurilla balin bada ota, azkenian triste biltzea. Claro, eta oantxe bertan webcam horiekin. Danak ikuste ez egualdi daun. Claro. Ze leno, Iruñatik handa jendia deitu itezizun, ¿qué tiempo hace? Argina no zenba, jendea. Sí, ona, buenísimo. ¿Qué quieres para comer, para dormir? No, ¿qué tiempo hace? No, y tú buenísimo. Era buenísimo, etorri honera. Aquí. Eta oan ja, web bota ingoet, Joseba? Bai, oso ondo, bota. Webkanakin danak ikuste ditu, ez du egin. Mango zu mingainatxo bat, igual hobeto moldatuko zea. Tori. Hemen. Kabitza zan. Mingainatxua. Hobeto garbitzeko, eta dana ondo aprobetxatzeko. Karrik asko. Hemen ikusten zu, indet, urda espiko bota, irina bota diot, guan botako diot. Irina pixka sukaldatu deu, beltza jarri baino lehenu, baina bai sukaldatu inbiar dala ondo. Ja, getariak horregina pixkat, txakoli puntxu bat, horrela ze bota, eta guain, baitu zukera bilezuna, honek sekin ingoet. Hartuko deu, eta esan dizuten bezala, hemen dakat, baitu borra janura, eta honek sekin ingo deu. Botako bat, eta ni uste geho pixka gehiago berkoula, botako jot. Bueno, eta aurten, egia esan, nola hainbeste giriak eta ezin izan dien etorri, baina zenbat katalan ibili da, zenbat Madrilde bino, zenbat bertako, nazionalak eta. Gu oso konformi Joseba, porque, ez da gaizki esateko, baina giriak eta gu baina pixka gutxigo jatoe. Orduan, hemengo jendiak eseritzen zaizu, eta lehenengo platera, eta bigarrengoa, eta postria, eta gero alkopa, eta guk hori ber, behin jendia eseritzenen mai batian, que cunda la mesa. Que disfrute. Hori da. Guri behin etorri zitzaigun markez bat, zan altua, hilia, luzia, tzaka, antia jokin, eta baruan etzan erretzen, baina zatorren bokila luze horietako batekin, horrela. Tipo berezila. Etorri zan bakarrik, eta eskatuzun, lehenengo fuarra zilu bat, mikoit. Gero almejak xaltxan, gero rodabailo bat kilo berreunikoak beak bakarrik jantzun. Ai, ama. Ondoren eperra bat izo txori handia izatea. Eperra xaltxan. Ai, ama, baino. Atera zan juiztu sukaldetik. Arrastakateako zan. Bueno. Eta atera zan sukaldetik neska bat basura ateratzea eta neskai. Oiga, perdón, ¿qué postre puedo comer? Ai, ama. Bestia basurakin hor. Pues bestia, lo que había, egun hartan, ingintun marroi batzuk miskillakin da, barda, hori okurrutu ez ditan esatia. Pues tráigame un plato. Porque hoy que no está mi madre, voy a comer lo que quiera. Normalmente no me deja comer. Ose tipo zion eskake hauta, no? Trampa iten bai. Eta, karo, hain tipo berezin jazan ingurutako maitko jendia beira, dana jantzun. Bueno, hemen ingo deuna, ja, belute martxan dakau, gero hau pixkak gehiago sukaldatzen nien, ja, borraja boktako ditugu, hemen ebeitu zeitzura hartu duen honek, eharra, txukune indeu, hau hemen txoizo mutur bat sartutare, nahiko izango zan, baina, bueno, bestean sartuko jau gaur, eta beitu, zautzen badaude jatetxeak esei eta punta-puntakoak eta ehundoko produktuakin, baina beste batzuk daude ehundoko produktuakin, baina pixka janari askarragoak dianak, eta ere bai, bikain jateanak. Ikusi zazue, ze hamburguesak, mele-mele.
Kaixo Joseba Uxue naiz, hemen gaude Zarautzen eta gure burger mele-mele erakutsiko dizuegu. Mele-mele 2013ko uztaiak batean iriki gendun, ideia eta sorkuntza oso azkar eman zien. 3 ume txiki izanik, beti biltze ginen leku bat afaltzeko rapido ona bilatzen. Eta orduan ikusi gendun hori Zarautzen falta zala. Nahi gendun nolabait hamburguesa kalitatezko bat sortu. Eta orduan 2 hilabeten montatu gendun. Izugarrizko ilusiokin, baina beldur handiz beteta. Zerbait berria zan guretzako, guk ez dugu inoiz hosteleritzan lana egin, eta zerotik hasi ginen. Mele-meleen berezitasunetako bat da bakoitzak hamburguesa bere gustora sortzen duela. Izena jartzen duzu goran, elegitzen duzu tamaina aragina, edo nahi balima duzu hamburguesa vegetala, gero 4 ogi mota ditugu, eta gero hamburguesari zu jartzen diozu zuk nahi dezuna. Aukera pila dauzkeu. Eta horretaz gain dauzkeu 3 oinarri zuk zure ensalada, zure gustora betetzeko. Bat arrozana, bestea pastana eta bestea letxugana. Eta gero baita ere dauzkeu 3 oinarri zure sandwicha osatzeko. Bueno, guain hau aurrera emateko, nik bete niri gustatzen zaiten hamburguesa eta Josemarik sukaldean prestatuko digu. Josemari naiz, Uxuen gizona. Beak elegitutako hamburguesa martxan jarriko dugu. Hemen osagai guztiak, ogila 8 zeraleko eskatu du, aragila hundila eskatu du. Aragila hau da zaharran aragila. Berezi bada, gurea da eta guretzako bakarrik eginda dago. Tomatia, letxuge, tipula karamelizauta, hauntz gazta, foie eta beikona. Aragila jarri dugu. Guain jarriko duguna da, primerazko beikona. Hamburguesa egiten den bitartean, jakin dezazuen, etxera eramateko aukerare badakagula. Ordutegia, eguardiko 12-atiken, gaueko 11 artetea. Ez dugu sukaldea izten. Bueno, guain hamburguesa jantzingo dugu. Lehenik jartzen da tipula karamelizauta, gero jartzen da letxuge, gero jartzen dugu tomatia, eta guain jarri barrakagu hauntz gazta. Eta guain, foakin berdin. Eta guain, hamburguesan gainean bota barrakagu. Zeitu batian jartzen da. Beikonak aterako ditugu, gainean jarriko ditugu, eta guain ja aterako dugu hamburguesa. Eta hemen daukagu Uxuek eskatutako hamburguesa. Datu bezala, mele-meleko lehenengo hamburguesa Joseba Jantzun. Behai eman nion probatzeko. Eta oso goxoa zehola esan zian. Espero dut, denoi gustatzea. Uxue, hemen zure hamburguesa, zuk eskatutako hamburguesa, zeure gustora, Arabako patata naturalakin, eta gomitatzen zaituztegu denei, mele-melera etortzera, bai Zarautzen, eta guain aurkila, bai Tolosane bai. Agur beroak, eta urrun arte. Adio! Aupa Uxue eta aupa Josemari, eundoko hamburguesa, eta detaile hori ni janduna aurrenengo hamburguesa, goatzen naiz, arki asko gainea. Eta emantzen izkian pare bat etxea emateko, hola, hamburguesa, hola gainea. Ezka, guain asko ematea hamburguesa idilakin, o txuletakin indakuak, eta baina hau endala urte batzuk zian, eta egia esan, hainbeste txuletatzean ikusten, hainbeste hamburguesa txuletanak etzian ikusten, eta etxea eman nune bai, eta Andriak esan duen, baina nungoa dau, nundik atea ezu hau. Eta laizterretuko mele-mele eta eharra arrakastada kasuna. Horrela jarraitu, eta guain izan dezu, Tolosane bai, gora gu, tagutarrak, eman eurra. Bueno, tagu gurean jarraituko deu. Betu, hemen txe, hau ia indadakau, inbiar dituguna ziazerbak martxan jarri, ningotena da tipula gorritzen jarrikoet, eta hemen ningo deuna da, betu, pixka txukunduko dugu, normalen txukun etortzen dira, bale? Baina bakizu beti, mosteko garaian batzukola iskinak eta ipurdi aldea pixka gorrantzea ukitzegoela, pixka kendu ingo diogu, bale? Eta besti gabe, hoxe kendu, eta hau hemen zubatzuan jarriko martxan, giro ziazerbat berta botako iskiuta. Eta hemen beste gauzatxo bat inberdet. Betu borrajak, ja, egosita daude bigun-bigunak. Zeonak. Zeona, ez? Ze barazki hona da, Gero hor baratzan ikusi gun bezala, neguko barazki jagoen azal horia, borrajak,
porruak, Nei pila gustatzen eskit. borrajak, Bai, borrajak karduare, bai. karduare bai. Alkatxo fatare, aieke bai, Bueno, aieke lan askoak baino, bai, borraja pila. Eta zure aita ere asko gustatzen jo borraja. Bai, gusalia, gila esan Bai. asko, gila esan, udaberrian daola beti baina jaten da ibiltzen gea, eta gero hau neguko barazki bezala, patata batzukin egozik, gero refrito babota, eta... Bai, gutxi behar du. Gutxi behar du goxatzeko. Beitu, hau holaxe, hemen arrautza eskaldau bat jarri gainean, Buah, eundokua. Bueno, inbiar detena da, hau hemen utziko, ez dut botako, geho, pixka berbau gehiago, eukitzeko, ja, sustantzia dakan ura. Eta hemen txitxiro, beitu txitxiro ze itxura hartzen nahi dira. Usaia ere. Beitu, ni uste ja, aten goitutela. Beitu. Rehitzen nahi dira, hau geho, guain bihunzina daude pixka, baina ostutzen dianian pixka, ja, kurruskari bezala gelditzen dira, txukunak. Eta bueno, esan bezala, hasiko naiz ni hau gorritzen, baratzu jale batekin, eta gero zer bat berta botako ditugu, eta hori dana botako dugu, berriro txitxiroen gana. Eta bueno, Elena, zuri, kozinatzea gustatzea altzaizu? Aritza altzea? Asko, bai. Nik etxekon langilean da gure bazkariaketan nik antolatzea ditut. Bai, osea, pertsonalantzako janaria zuek antolatzen duzu. Hori neria, eta gero beti izan naiz pintxo oso ona. Bai, ikustea, finazea, taskarra gainea. Obedientia. Bai, txikitatikane amak beti hasi izan gintun gu sukaldian. Eta, de hecho, guain gaina, nik seme alabik ez dut, baina nera izpak bi humedazka uxu eta malen, eta haiek ere sartitu sukaldean bizkotxu emerdala, hau zuritu, bestia moztu, eta pixkanak aurre ikastezu, ez da? Zua nola... Bai, eta denbora, eta... Behin inda ez tateatzen gauzak, egin berdia behin da berriro, eta ondo atearte buru bai. Hoi, itzeiten ikastia bezala, lehenengo aitu inberdezu, ez? Hola, pintxe bezala zaudezela sukaldian, ikustezu nola zutonduan, nola zugainien nola ebilen ama edo ebilena, ez? Dudi gabe, nik kasi nahi duna pixkat atento bada, ikasten jutea, eta gero, praktikako asko balio ondo ikusi izana, ez da? Ondo aidan batei ikustia, gehola ondo iteko asko. Bai, gustoak iriteko gauzak, ez? Eta gustatu zaitu hori izan desuna nola antolatzen desun pertsonalan baskaria, zeba ez da erresa izaten, Gu arginan hone bai, azkenien hainbeste langile dago, eta respatu behar dezu klienten janariak, baina beste menu bat inbiar daia paralelua, langileentzako. Bai, ala da. Eta nola moldatzezu, nola kudeatzen dezu. Beti dakazueku badibizan, beti arroza igandetan. Ez dakiz egunetan, ez dakiz. Gero beti zoze plantxan, zoze gixauta. Ba, egilea da, igande askotan arroza egite deula. Ze nera eta txipiloiak eta harrak batzaitu. Eta orduan, tartian etortzian potak eta horrela. Oie moztuta gorde zaitut kongeladorian, da tartekatzea zaitut eta horrekin ite eta arroza. Baina ni naiz fan berdurana. Barazki tope. Barazki. Orduan, gure etxean gehienetan lehenengo platera izatea barazki plater bat. Eta hor gaztiakin da horre biltzen ez pixkat pelean. Bai, Bai, haiek pasta eta hola guztua jate du, baina barazkiakin beti, eta ni barazkia eunero. O ensaladan, azelgaz diala, koliflorra, brokoliakin, berdura kremak, beste bat dago, kalabazina, porrua eta tipulakin inda, bate patati gabia. Oso, hori regimen baten ikasi non da. Ez que gaina inbiar da ekilibratua, zeatikan jantoki batian, ia, hango saltzen da, han bazkaltzen da, han afaltzen da. Gero, jaiegunean bagarri jaten da etxian, eta orduan ekilibratu egin behar da, betu, ekipo forte mantentzeko bai, ez da? Horea, garrantzitsua da. Forte eta osasuntxu. Forte eta osasuntxu. Bai. Hortako, gero, bigarrengo platerak askotan ere, txitxirioak, lentejak, asko erabiltzitu gure bai. Noski, arraiak eta aragiak bai, ez? Baina aragia zaiatzen ez gutxiago jartzen. Edo, oliaskua eta untxilla eta xaltxan da horrela, de asko. Eta gero, eta zatezu zu antolatzezu eta zu prestatzezu eta dana? Bai. Bai, Bai. Da etxian orduan, etxian gutxi zukaldatuko zu ez, da? Nik etxian ez errez. Ez errez. Ni bizi esate bateako guretxokan bizi. Guretxokan bizi zera. Gozaldu justu, etxian eta gainitzean. Eta gero, guretxokoana, komentatuko gauzatxoa. Osea, azkenien, zautzen dago guretxokoa, getaian dago txoko, ez dakin nun dago beste guretxokoa, hor nola, jendia deituko, ez da? Deitzeu eta guretxokoa eta bai, eta gero, getaira saldu, eta gero beste ez dakin noa Donostia junda. Bai, eta Zumairan bado beste guretxoko bat. Hoi da, gure pelea.
Ze telefonotik ditzuen bakoitzan, Guritxokoa Zarautza izea deitzen, bai, bakin noa inaizen deitzen, askotak esatizue. Baina beste batzutan, aira, uste nun Sumaira initzala deitzen, Donostira. Orduan, bere garaian hartu genuen Guritxokoa ginen pentsatzen izena aldatu edo ez. Eta ja, lehenotik bazakan trajektoria bat, ez ginen atrebitu aldatzen, eta guain hor gaude. Eta guain ja berandu, ja inbeste eta gero ez da. Guain ja Guritxokoa ja ezingo jo aldatu. Esentzi propio daka, eta guain aldatzia, pizka, arraro izango zen. Bazen duten lekuz aldatzen jatetxia bentsat arraro izango zen aldatzea izen ez da guain. Zauzko maleko ira, ez da? Zauzko maleko ira. Bueno, Jose Mari ikusi, Zauzko maleko ja ni saioen batian hor zukaldatzen da dana, Bai, bea atera da programa pila batetan. Eta gaina asko daki mutil bat da. Eta ni beti atzetik organizazion. Eta oen guntan, bai, komentatu zianen, egia esan nik ez nun nahi etorri, baino Josek zantzian. Zen nun nahi etorri, me katxe la mar. Zentziten jozela. Bakit zure gana lasain atorrela, baina ala ere kamarak. Bai, ez da, beti arraro izatea, baina oso ondo aizea moldatzen, eta esan desun bezala pintxe oso nazea. Karrikasko. Bueno, ikusi zu hauek nola, leheno pizka piguna zade, baina ja, kurruskari bezala gelditu da. Aizu, bat emapuratuko nuke, Tori, dastatu. Goxo galditze dira, Jota pimentoian. Piperra utzan da tokia. Bueno, hemen gauza gutxi gelditze zaigu, Honen pizkat ondo gorritzia. Ez dut ez gehiagingo, Bueno, nahi dunak oso ondo gorrituta, ondo ongo zan, baina nola tipulina dan, eta tipulina bakizu gordinikan eharra daola, ez dugu gehiagingo. Goxua doi. Betu, nik askotan, bakizu zietako iteten hau, gaur ingo dugu honea botatzeko. Baina bakizu etxian askotan beti. Arrautzago patatakin, da bihar lomo patatakin. Eta zakize, eta nire semek, gaina espinak agindarra asko emateula, eta esategu, gaur espinak jango dut, oleito, eta xerrakin, o lomokin, o arrautzakin, hausein, tipula pixka aterre, ziazerbak bota, salteatu, eta guarnizio bezala jarri, eta pila gustatzen zaio. Askotan behaiek eskatzen du eta dana. Eta barazki jateko era txukun bada, eta gero gaina, tipulakin umek ez bau jaten, niri guztua jateue, batzui pizkatekin bakarrikan, eta hau, buelta eta buelta, hor. Betu, 2 minutuan itea gaina. Ikusiko zu ez simplea. Patata batzuk iteko, baina asko zerrexago da. Eta ia osasun garriago, zeba ez dugu hainbeste koipe hartzen. Hoi eserdia, kendituzuna segintxuak. Bai, itxuzina zaudenak kenditxotzitut. Betu, hau, horrelaxe. Tipula dakau hor martxan. Hone, emateizkeu 4 golpe horrela, gehiago gabe, eta gero, sartzen dut horrela, gero esango Natali, bai, sartzezu baino gutxitan, gehiago eta ninbierko zenun. Egia esan Natali zukaldatzeu gehiena etxian, Bai. Baina behitu, hau horrelaxe, vuelta eta vuelta, eta minutu baten, listo dakau, ja, xerran onduan jartzeko, edo arrautza batzun onduan, eosertako. Eta oso txukuna galditzea, gero, gatzan puntua bota, eta listo. Eta guain inbiar deuna dira. Ia, zuak itxali, ikusiko zu, ikusi, ze askarrindan. Eta ze itxura dakan, Dana, platera hau pila gustatzen. Gustatu zaizu orduan. Bueno, bemetxe jarriko da, betu, plater berezi hau dakau hemen. Ja, nahiko sopero eta zaizkigula txitxirioak. Betu, eta hemen kasu honetan betu zingo dugu, Hau, listo, eta barroa botako dugu. Danak inaztutzea. Vale, horrelaxe. Ja, naztuta. Eta ingo dugu ja, platera aratu. Horrelaxe naztu. Hemen txejarri. Nia. Bueno, eta guantxe, iztea zaudetela, baldakazu bideian bat antolatuta edo. Baki yoga historin batekin o gauza batzuk aizia leiten, kontatu pixkat historia. Bai, inditut. Azkeneko oporra hauetan, junaiz jogako erretiro batea. Azte dute. Be mindful, hor kulieran egon naiz. Ez da nire mundua bat ere, jogata ez nakan inoizin da, baino... Esperientzia erra. Oso esperientzi polite izan da. Nenetik mundu guztiko jendia zatorren, banakan nibezela esola, eta hortxe inglesez batzukin, bestekin erderaz, eta gero janari veganua, yogat, meditazio, izan da oso esperientzi polita. Eta guain berriz, hain ez pentsatzen Italia aldea jutia, horre prestatzeitue taldian bidaiak. Eta aurkituet bat, talde bat,
behaiek prestatzue, baina ez dizu esaten azken momentu arte zein berdezun. Gutxu gara, bakizu noa zuazen, baina ez dakizu nola izangoan nango buelta. Sorpresa. Sorpresa, horren zaina, a ber, ateratzean. Ona, seguru baiet. Bueno, ikusi zu hemen piperra txagola pixka botako jo. Vale? Gero hemen botako jo txutxire batzukola kurruskari moduan. Eta, Elena, azteko eta behin, 1000 esker hemen izateagatik, 1000 esker zauz, eta etortzeak jendeai ondo jaten emateagatikan. Eta horrela jarraitu, plazerra guria izan da, eskerrik asko, eta agur lagunak, eta bihar arte, hemen izan naiz berriro. Agur!